Kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri Adinberri saiora. Gaur hemen eta orain Adinberri programa honetan adinekoekin batera ariketa fisiko egingo dugu. Adinberriren helburuetako bat adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzea baita. Hortaz, guk pantailaren alde honetatik eta zuek beste aldetik kirola egingo dugu, bai? Kirolak ez baitu adinik eta ondoren meditazioaren txanda izango dugu. Beraz, jarraian Inigorekin ekingo diozue kirola egiteari. Egunon, Zurine, egunon dan hori da, kirolak ez dauka adinik, gogude besterik ez dabir, eta gaurko honetan esan, elementu batzuk dugu gela, aulki bat, zelan ez, bete dugu aulki bat horrekan nahi da landu, eta hengo ariketa batzuk, azkenengo ariketi aulki horrekin, eta ez neka jabi edo urboteia bi, bale? Nik aukeran hon kete bidakat, baina zuek etxin euki esnekaja edo eta urboteia bi. Eta zelan ez, betiko lez, urboteia txiki bat gurerateko nahi danin. Hau zuek ongitorri, astera goaz. Bueno, betiko lez, paguz berotzen, mobilia artikularrakin, eskuk aldaka, mokor horren jarri, venga, atzera, eta astiro. Bizkarra beti zuzen, sorbaldak geldik, aldatu, bestera. Beti izateot eta beti izangot, aulki mahai, betika oreka hori mantentzen, bat, bi, hiru, lau zuzen, bost, sei, zazpi astiro, zortzi, bederatzi, hamar, binaka, bat, bi erdira, bat, bi erdira, bat, bi erdira, bat, bi erdira, bi azkenak, eta azkana. Oso ondo, oazen zabaltzen, zabaldu astiro, hiru, bi, bat. Zabaldu hainkak, buru beti erdixan, ukandu gora, oazen. Bi, hiru, lau, bost, oso ondo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Sorbaldak, benga, motzetik, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, aldatzeo destaldera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bisa batera, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar gelditzena, astiro eta atzera. Oazen, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Oazen, bat, goitxik, hon eskerra, aldatu eta eskuma, eskerra. Hor, beste hiru, bi, bat. Askatu, askatze dut, astiro, mokorrin, bitxikasi, bat gora, bitxikasi, bi gora, hor astiro, lau. Bost eta azkena, sei. Esker eta eskuma, azten albotik, bat. Esker, bi. Hiru, lau, bost. Bueno, gaurko honetan, indarra landuko, aulki batekin laguntza, eta gure esnekaxa horrekin, bale? Lehenengo ariketi, zuek ikusteko, mokorra baino zabalagoa, eta hengo eserialdi bat aldotein, libre, hainkak zabaldu, kaxoi bat eusten ogain emoden, eta hortik eta gorarte. Bizkarra beti zuzen, ardatz hori ondo sartute, eta aldotene arte. Baina beti bizkarra zuzen mantentzen. Onarte albadot, horrarte. Berarte aldotela, berarte. Bale? Segitxuko ez dago honei, kasu hontan, esnekaja hori. Esnekaja hori hartu, guri, ardatz hortik, guri ondo peata jarri, zabaldu hainkak, eta hortik, astiro, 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 bat gora. Berri zengot, esnekaxa hori niaz, ez zabalik, niaz, bizkarra zuzen, hor. Ezin dut berarte, hor. Ezin dutela, libreki. Hartu aulki bat, eskubalduze, eta aldoten erarte. Bale? Hor jarraitzeo. Aldotela berarte, bixe jarri, eta berarte. Beti laguntzakin. Aldo ben guztik, nik kasu enten esnekaja horrea zengot, eta engou, hiru itzuli.
gertu, bizkarra zuzen, oazen astiro, bat, bi, hartu arnasa, hiru, lau, bost, oso ondo, sei, jarraitzu, zazpi, ezin bada, zortzi, erdixaz, nahiko eta soberan, da alba da, hamar. Askatzen dut, utzi hor, utzi esneka esan unun, askatu apur bat, eta berriz jarraitzot ariketa barrinakin. Gertu, hartzot esneka hori, bizkarra beti zuzen, hurbildu, eutzi, oazen. Bat, astiro, astiro, hiru, oazen, lau, bost, sei, zazpi, oso ondo, zortzi, behatzi eta azkena, hamar, utzi esneka hori, askatu, oso ondo, aulki bategaz lagundute be, beti ondo. Jarri hor, esku bat luzatu, hirugarrena eta azkena, astiro, oazen. Bat, bi, aldabenak, esneka hori kolpe, edota bape barik. Bost, sei, eta erdira arte be ondo. Zazpi, beti bizkarra zuzen, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, hiruk hori amaitxute, jarraitzuko esneka honeaz, aukeran danok zutik. Ezin bada nahi bozue jarri. Baina gau, pres txiki bat. Bultzada txiki bat belaunekin eta buruz gora. Esneka hori hartuko neban, eta ezin bada esneka horreaz, libre. Gelditzen ardatz horretan, eta hemendik. Bat, lagundu, bi, bale? Edo bestelan, bat, bi, bale? Oazen astiro, hartzot esneka hori, eta astiro eskoba luzatu, lagundu eta bat, oazen. Bi, ardatza beti trinko, hiru, hartu arnasa, hartu, oazen, sei, aiba, zazpi, ondo, ezin gara mugiu, bi askanak, bat, bi, kasu honetan, aldatzen dugu, ezin bada, pape barik, eskoba luze, ba, oazen, bat, bi, astiro, hiru, lau, bost, oazen, sei, zazpi, lagundu apur bat, zortzi, beste bi, bat, astiro, bi. Utzi esneka hori, deskantzu apur bat, eskerraz amaitxurot, eskerraz hasiko na. Askatu, ezin bada beti libre. Eskoba luze, esku zabaldu, eta bultza hor. Bi, eta bestelan, beso horrekin bakarrik. Bultza gogor. Gertu, eskerrakin amaitxu, eskerrakin hasi, hiru, bi, bat, oazen, bat, hartu arnasa, bi, hiru, venga, urbotoi hori, lau, astiro, bost, lagundu, sei, lagundu, zazpi, eutzi hor, zortzi, oso ondo, behatzi, hamarraskana, pilatu, aldaketa hori, bizkarra ardatzin beti, sartu ondo tirrine, eskoba luze, oazen, bat, lagundu, bi, laguntzakin, hiru, eutzi hor oso ondo, lau, beti nigana, bost, heldu nigana, sei, oazen, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamarraskana, oso ondo, eskumiaz amaitxuot, eskumiaz jarraitxukot. Askatu apur bat, askatzen dut, betiko lez, ezin bada, libreki. Bat bilatze otor, bi bultza,
3 bultza, bale? Venga, guazen, eutzi, kolpe urai, kolpe esnekaxa horrei, eskobalduse, ardatzin, guazen, 1, 2, nahi da benak ni baino harinagoa jun, beste guztik niaz, guazen, 4, astiro, 5, hartu arnasa, 7, guazen, 8, lagundu, 9, askana, hor, aldatu, bilatu, bizkarra beti zuzen, ardatzetik urten gaik, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, lagundu, 6, hartu, bi askanak, 1, 2, oso ondo, beti laguntzakin, lurrin labia barot, bizkarra beti zuzen, edota eskure. Urrengo ariketa, askatu apur bat, zuen deskantzue, da hasiko ara estentzino ikitzen, bale? Aulki hori piniko berdixan, eta bilatuko tena da estentzinoik. Aleginduko naz, hainkabisa batera etxen, hartu aulki hori, lagunduko naz, gorputzei bizkatatzerain, nahi bada, bale? Lagundu apur bat, ezin bazu eutzi hor, eta hortik gora. Nahi bada, bizkarra zuzen, eta hemendik hasiko naz. Alegindu, bisak batera, 1, ikutu, 2, ezin bada, 1, astiro, 2, beti laguntzakin, 3, bale? Venga, gertu, nik eskatuko bisa batera, ezin bada, banaka. 2, 1, guazen, 1, luze, hori da, 2, luze, 3, 4, oso ondo, fuerte hor gogor, 6, 7, 8, astiro, 9, 10, askatu, nik uste aldala, bisakin, eta ezin bada, 1 eta 1. Guazen, goixan, estutu hainkak, bale? Guazen, 1 estutu, 2 gogor, astiro, 3 gogor, eutzi hor goixan, 4, 5, hartu arnasa, 6, hartu arnasa, 7, hartzen dut, 8, guazen bi askanak, askana, 10, oso ondo, askatu hainka horrek, ondo, venga, guazen, 3 eta askena, askatzen dut, esan bezala, o 1 eta 1, o bisekin eta bisekin da goixan estutu hainkak. Hartu, guazen, 1, ikutzu lurre, 2, ikutu, 3, guazen laguntzen, 4, lagundu, 5, guazen, 6, astiro, 7, 8, bi askanak eta honestutu goxan fuerte, 9, eutzi hor, eta askena, 10, oso ondo, askatu, askatze dut, venga, laguntzakin igo, eta honengo buena da, askanengoko satixe, eta sartuko gara bezuk eitzen, bale? Indarra landuko besokin. Bi ariketa, bat aurreko aldi lantzeko, da besti atzeko aldi. Nahi bozue ez nekaxa bat, bale? Alde bisetatik geldute, edo urboteia bat, alde bisetatik geldute. Bale? Nahi da moduen. O, 1 eta 1, aukera bisekin, urboteia bana, ez nekaxa bana. Bale? Eta bisekin, engo buena da, 30ko bardin. Hasiko ginen hemen, 80 gradu arte, hartu arnasa, 1, bizkarra beti zuzen, ardatzetik urten gabe. 2, astiro, 3, guazen hor, 4, 5, vertikaltasune mantentzen,
6, lehen esan dut eta ezin bada, jarritxe. 7, jarri hor, 8, astiro, 9, 10. Utzi kaxa horrek, eskatzen dut apur bat, igarri zua aurreko alde hori gazeitzen, eta deskantzo bilikot ultra bat emoteko. Hau beti euki eskure, ez egon zain nik esateko, gure erati ez da aukera bat, derrigortasun bat eta. Venga, eran ultra bat, beti ura eskura. Niko nengot ez nekaxa batekin, urboteia batekin nengot. Bardin jarraitzen dut, bizkarra zuzen, eta bakarrakin, guazen bat, astiro, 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 2, astiro, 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 3, astiro, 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 4, 5, guazen, 6, 7, 8, jarri txein aldau, 9, 10. Eta azkena ingot, jarritxe zuek ikusteko, jarritxe behar dela. Utzi esneka jauri, eta azkena ikusteko nahi dabenak jarraitzu zutik, nahi dabenak bikin, eta beste guztik nigaz, jarritxe, beti izateot vertikaltasun hori mantentzen, kolpe, eta esneka jauri ipini hemen, eta bertatik, oazen bat, 2 astiro, 3, 4, 5, oso ondo, 6, ardatzetik urten gabe, 7, bizkarra beti gogor, 8, bi azkenak, 1, 2, oso ondo, utzi hor, minik hartu barik, laguntzakin beti gora, eta 3 eta azkena. 3 eta azkena. Kasu honetan, aulki hori erabilingo gu, punto bat emotezta, base bat emoten hau, eta ingotena da, beso horrekin esnekaxa edo urbotei horrekin, hemendik ukandu beti goixan, nirekin paralelo, hor behianez, goitxik eta atzera, 1, 2. Nahikude, ukabile eitxi fuerte, ezin badot esnekaxa horrekin, eta hor, 1, 2, 3, bale? Nahi da benak, esnekaxa edota edota urera ibiltzeko, urerateko erabiltzen duen botea txiki horrekin bebai. Gelditzen hor, eutzi, guazen hor, 1, guazen, 2, astiro, 3, esnekaxa bat izan alda, 4, mankuerna txiki bat, 5, etxindeko zunzo zer, 6, guazen, 7, gogor, 8, igarri hor, 9, 10. Kasu honetan, libre behar dotein. Zai txikez, 1, guazen, 2, astiro, 3, 4, urkaja bisekin, pum, hor, 8, 9, 10, oso ondo, astiro, lehenengo amaitxute, onbai, honengot bisak, esnekaxa horrekin. Gelditzuko hor, bizkarra beti zuzen, guazen, 1, 2, astiro, 3, ukandu beti goixan, 4, ukondu goixan, 5, gorputzakin, 6, 7, 8, 9, 10. Aldatzen dugu eskuz, gelditzu hor, guazen, 1, astiro, 2, bizkarra zuzen, 3, 4, 5, 6, 7, 8 onana laguntzen, 9, 10, oso ondo, eta ondan ontzako. Urboteiakin gabizen ontzako edo esnekaxa edo bape barik. 3. eta azkena, bisak batera. Bale, jungo dit, bisa batera ingau. 10eko bat, enbiaren, 10 gehi 10, ez. Dano jungoa, bisa batea. Hartu esnekaxa bi horrek, deskantzapur ban egozue, eta bertotik. Bizkarra zuzen, eta bisekin. Pixu, o gabe. 2, 3, 4, 5, 6, bizkarra zuzen, 8 bi azkenak,
bat, bi, oso ondo, ondo benetan, askatuko apur bat, gaurko lanak einde, eta betiko lez, lasaitasun egoera horreta, lusaketak egingo apur bat, eguneroko lez. Nahi bazu emon azkanengoko ultragori, ultrago txiki bat, biskor, eta lusatzen. Goitxik eta bera, eskukatzin, bizta gorantz, hartu arnasa, lasai, eta bota luze. Hartu arnasa lasai, bota luze, kolpeatzin, ukondu ekitxi, biribildu. Hartu arnasa, esko batatzin, besti goitxik, helduta. Askatu. Hartu arnasa, astiro, buelta. Oso ondo, askatu rapur bat, gurutzatu, biribildu. Biribildu ondo, luzatu beso horrek. Hartu arnasi, esku bizkarrea, hortik eta gora. Hartu lasai, bota luze. Hartu berriz buelta. Hartu guazen atzera, helduta. Oso ondo, lodixe gora, kolpe hor eta astiro. Hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, helduta. Beti oso astiro. Venga, eskatu hor, eskatu besorrek, zabaldu, esku mokorrien, hortik eta gora. Zabaldu ondo hainkak, hartu arnasa, ba. Venga, guazen aldatzen, astiro, hartu lasai, helduta. Hartu arnasi hor goizan, da albora. Segi luzatzen, ez biribildu, segi luzatzen, segi luzatzen. Hartu arnasi, askatu. Venga, hainkak, lagundu, kolpe hor behian, eta gero gora, bizkarra beti zuzen, eutzi hor, vertikal, arnasketa lasai, vertikal eutzi, hartu lasai, bota luze, eta aldatu. Ezin bagotolan, beti behitxik, kolpe, hainka horri, eta gora berakin. Hartu lasai eta bota luze. Bale, askatzen. Gurutzatu. Bizkarra zuzen, bizkarra zuzen, bizkarra zuzen. Lagundu eskukin. Zuzen beti, pizti apur bat berantz. Nik buru altzatu zuek ikusteko. Venga, astiro gora. Aldatu. Berriz buelta atzera, bizta berantz, bizkarra zuzen. Oso ondo. Eta betiko lez, bi azkenak. Hainkak batu, hengo arnasi hartu, eutzi goxan, eta fuerte berantz. Hainkak batu, hartzot arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, biribiltzen, astiro gora, biribildu, astiro gora, biribildu. Hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora. Hau pasuek, eskerrik asko benetan, urren arte eta on zurinekin jarraitzu, lasaitasun egoera horretan. Hau pasuek. Kaixo berriz ere, gorputza mugitu eta gero, gorputzari begira jarriko gara meditazioaren bitartez. Lasaitu egingo gara, erlaxatu, eta gure buruarekin harmonia bilatuko dugu. Gogoratu, aulki bat, banku edo esterila batean jarri eta lesiorik izanez gero, eroso jartzea da
garrantzitsuena. Astera goaz. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Egunero bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez. Duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Noizean behin, pentsamenduak agertuko zaizkizu. Ohartu zaitez, zein den zure reakzioa. Kexatu egiten zara? Zeure burua kritikatzen duzu? Haserretu egiten zara? Kontutan izan, kexatzen bazara edo zeure burua kritikatzen hasten bazara, suminduran murgilduko zarela. Eta begiak irekitzeko, meditazioa uzteko, gogoa sentituko duzula. Arreta arnasketara bueltatzen duzunean, ordea, irritazioa jeitsi egiten da. Konturatu zaitez, arreta arnasketatik urruntzen denean. Pentsamenduak sortzen direnean, egonezina areagotu egiten zaizula. Zeure burua epaitzen, kritikatzen hasten zara, edo kexatzen. Zeure burua epaitzen duzu, eta epaitzean egonezina areagotu egiten zaizu. Epaiak,
kritikak edo kexak egoera okertzen duten erreakzioak dira. Egonezina eragiten dutelako. Ariketa boikoteatzea da beste erreakzio mota bat. Nik ez dut honetarako balio, hau txorakeria besterik ez da, en nago gauza hauetarako, zertarako balio du honek, bi erreakzio mota daude, exigentzia edo abandonua. Bi erreakzio horietako edozeinek urrundu egiten zaitu arnasketatik, lasaitasunetik, eta pentsamendu kateak jartzen dira martxan. Zenbat eta pentsamendu gehiago, orduan eta lasaitasun gutxiago. Babesleku bakarra arnasketarekin bat egitea da. Airea sartzen eta irteten behatzea. Orain, poliki-poliki, hasi begiak irekitzen eta gorputza mugitzen. Suabe. Egunero praktikatu, astean zehar, zenbait aldiz egunean, minutu batzuetan, arnasari erreparatu, eta konturatu ze erreakzio sortzen zaizkizun. Zer moduz? Zer modu sentitu zara? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Eta hurrengoan berriz ere hementxe elkartuko gara. Adin berri saioan. Eskerrik asko.